bakarrik, si me dejáis. Un poquito para atrás. Eskerrak emon nahi dautzodaz, zelan ez ahaldun biei, bai Gipuzkoako ahaldunari eta Arabako ahaldunari, baina bereziki lehendakariari. Lehendakariak gaur egin dauzkun deialdi honetan oso importantea izan da, partekatzea guztiok, hainbat gai jorratu izan dugu gaurko egun honetan. Besteak beste eta Ramiro diputatu nagusiek esan dau ere, zelako gaiak jorratu dugu legei buruz aritu izan gara, bai onartutako legei buruz eta tramitean dauden legei buruz, baita plan estrategikoei buruz ere aritu izan gara, onartuta daudenak eta herrialdei eta gure herrialdei inzidentzi deukien plan estrategikoei buruz eta baitzear onartzear daudenei buruz, eta nolabait zergei buruz ere aritu izan gara, eta azken finean, luze egin dugu, nolabait urrengo urtea begira, urrengo hileak eta urtea begira, zelan joan gainkezen edo zelan jorratu gainkezen plan estrategiko horrek esan bezala. Euskerak bere papela eduki dau ere. Euskera guretzako, eta hola, komenta izan dugu mailan ere, oso papel importante eduki behar dau, jakizue euskera dela euskaldunontzako dudaibarik daukagun patrimoniorik eta onena, eta beraz horrek ere hurrengo urteetan edukiko dauan balioa ere aipatu izan dugu. Lehendakariari esan dautzat nire partetik ere Bizkaiarekin kontatzeko. Bizkaiarekin kontatzeko hemendik aurrera edozertarako ere. Eta bardina esan dautziet bai Ramirori eta bai Markeleri ere. Erakunde desberdinak gara, baina bat osatzen dugu guztiok. Eta herri kontzeptu bardina ere badaukagu. Zeren danok Euskadi gara eta Euskadik batzen gaitu.